Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Ondarroan gara jaun Andreok, eguzkia iskutuan baina arraungiro bikainarekin. Ondarroako 28. bandera jokoan Zikautxo sari nagusiarekin batera, 13. jardunaldia dugu ligan eta sailkapena pilpilean, bai goikaldetik eta baita bekaldean ere. Liderra Urdai bai da. 128 puntu Bermeotarrek eta 4 jardunalditan azkarren. Erne Donostiarrak ere 128 puntu ditu eta 3 jardunaldi irabazita. Hirugarren Hondarribia 125 punturekin, 4 jardunalditan nagusituta, laugarren Orio 115ekin. Horrezko txandan hauek, 5. posturako Getaria eta Kaiku dira hobekien kokatu direnak, errenta Getariarrek demoraldi aparta egiten ari diren kirolariek. Bekaldean, Kabo, Ondarroa, Santurtzi eta Ares berehala errepasatuko ditu hauen datoak, eta patroien zailkapenean, Etxegoien dugu goian 109 puntu Getariako semea Orioko patroia bera, eta 82rekin Una Seizagirre Getariarra eta Herriko Traineruko patroia. Hirugarren tokian, aipagarria baita ere, Iñaki Goikoetxea Xagua Lekitxarrako patroi veteranoa eta 4. Duarte Aranberriren aurretik. Begira, herriko gazteak hemen hor, arkaitzartean, harri artean kokatuta, eta, bueno, hitz egin dezagun sailkapeneko bekaldean ditugun ontziagoi buruz. Lehen kaletik arituko da Ares eta Erne, lehen albiste hause da. Ez da etorri Santa Olalla Delubre traineruarekin, etorri dira auzoko herrira joan eta Mugardoseko kirolariei eskatutako traineruarekin. Zer da hau? Ba, da aurreko modeloa, platanitoa, zaharragoa. Traineru honekin etorri zen Mugardos playoffa jokatzera. Eta orduan, Mugardoseko prestatzailea zen Pelaez. Hain zuzen, orain Aresen entrenatzaile eta arraunlari duguna. Eta aldaketa nagusia hori, baina beste mugimendu batzuk ere bai. Bai, pina alde bakoitzean, Baborrean, Eloi Meixoso eta Miguel Permus hartu dira, Daniel Gartzia, 5. tostara ekarrita, eta estriborrean beste bi aldaketa biak treniruaren Frankaldean, 5. tostan, Pelaez bera, entrenatzailea eta estribor espaldan Miguel Piñeiro. Beraz, zerbaiten bila, jarraitzen du entrenatzailea. Hemen Santurtzi, gauzak ondo doazenean, ez aldatu, eta hori bete egindu berriz ere Portularrumen jaunak Santurtziarren prestatzaileak. Ez dago aldaketari, joan zen asteburuko aldaketak balekoak izan ziren eta horiekin dator. Ez du ezer mugitu eta iruditzen zait, Getarian igandean urte osoko estropadarik osoena eta beteena egin zuen. Orduan egin zituen arraunketak, palak aldatu, baita ere mutinen kokapena, bueno, hitz egingo dugu. Orain goazen etxekoentzat gaurkoa benetan da eta garrantzitsu Ibon. Beno, gaur Iñaki errazti sartu da, 4. tosta estriborran, hortxe ikusten dugu, Aginagako semea, igandean ez zuen arraunik egin, Getarian horre ekarri du Makasaga 5. nola ekarri duen, nola eraman duen, hobeto esan da, eta Uga Itzelu 3. tostan sartu duen, eta Iñaki Goikoetxea 4. tostan hau. Bueno, eta 4. kaletik Cabo da Cruz. Cabo da Cruz 9. da zelkapenean, Lekitxarragak 8. tokean 52 puntu ditu eta Kabok 51. Eta, bueno, aldaketa batzuk egin zituen momentu larri horretan Gustavo Vázquezek eta eusten dio orduko Bizkarrezurrari. Hori da, gaur Bizkarrezurretan nolabaiteko ukitu batzuk, lojo ekarri dio estribor espaldatik 5. Damian González, estribor espaldan, Mikel, eta Bermeon ari den Luis Gonzálezen, anaia gaztea. Hori da, eta Marco Antonio Silva berriz 5. tostan Kaneda eraman da. Eta ara lehiatila, niretzako gaur jarraitu beharreko elementurik teorikoki garrantzitsuna. Mariak buelta, 6 eta 26 minutuan emango du horixe da, esan diguten orduan, niri iruditzen zait, dagoeneko pixkanaka, hemen hasi dela ura beherantz tiratzen. Begiratu bestela, Areseko patroiari, begira, Areseko arraunlari denak geldik daude. Alegia, urak kanpora tiratzen ditu, abantean aritzeko premiari gabe. Hortxe dira laurak, lehorretik berehala hasiko dira zuzenketak egiten, ari dira jadanik. Haizea geldirik, Bai, une honetan bai. Ea ba, Karpintero lanak baditu, ez da txari eusteko. Bai.
zein zen, oaritzezena, Ugaitz Mendizabal. Ugaitz Mendizabal, hori da, luze egin da. Hortze dira ba. Bandera txuria, Erne, semaforoa keñukari jadanik. Gorri, bai berdea. Balekoa. Legezkoa. Bai, balekoa. Legezkoa itera. Ea ba, txanda honetan zer ikusten dugu. Batetik, zelkapeneko zuluan dagoen Arezen jokabidea Ibon. Traineru aldatu, Zirte Ozar zerbait egin behar da. Zure aurkari zuzenak aldaketak egin asmatu duenak, Santurtzik, kasu honetan, bide bat markatzen dizu, eta bada normala izaten da entrenatzaileak bide hori probatzea. Galtzeko espaitauka ezer. Galtzeko ezer ez, eta egunak ere badoaz, gero eta jardunaldi gutxiago geratzen dira, eta zerbait egin behar. Eta gaur ganera, Mikel, niri iruditzen zait, txandarik onena baldintzei dagokionez hau izango dela, eta lau entrenatzaileak badakide txandari abazizkero, aukera handiak izango dituztela, ondorengo txandako bakarren bati koska egiten. Arrantza ona egiteko alegia gaurko egunaren amaiera. Inortxok baina hobeto dakiena hori, etxeko trainerua da, ondarrutarrak hor dira. 36 paladan, 3. kaletik. Hemen kalerik estimatuena hause da, 3. Eta, bueno, izen eta ospe txarra duena oso lehen biziko. Duarte, momentuz, Kabo 2 segunduko atzerapenarekin, 4. kaletik. Hemen Karpintero. Kabo 28 palada. Hemen Ares. Todos vamos a meter el final. Y abre un poquito más a la banda. Santurtzi eta Ondarroa buruan. Ahora. 37, Ares. Hitz egin ditut, raskadorekin. Kaian ikusi dut, eta beste eguneko goraberari buruz da etxipen handiarekin. Urtea okertzen denean, madarikazio guztiak etortzen direla bata bestearen atzetik, eta Orion Abordaia izan zuten. baita ere ba. Gero pasaren igandean. Eta 3 puntuko galera, punturik gabe joan ziren. Hor galera handia izan zuten, eta elegitea gero Kaborena balekoa izan zen, egontzat eman zuten, baina haiena ez. Eta joan zen igandekoa, demoraldiko hankazartzerik handiena, dudarik gabe, bai haientzat eta baita Ondarri biarrentzat. Ikusi alduzu helikoptero iruditik, Ares, Kabo eta Ondarroren artean, ze diferentzi dagoen. Hor, bakarren bat, iruditzen zait, deraman duela. Horteak edo. Galiziarrak atzean jarri dira, bai Ares eta baita Kabo ere. Kabo hasierako luze horretan askotan geratzen da, Kabo gainera, eta Aresek bere neurrian ere bai, baina lehentasuna markatu beharko dituzte. Astelenean beste estropada dute, hango nolabait hemen lurraldeko txapelketa litzatekena, haiek ere badute. Hor diputazioaren saria jokoa. Bueno, aipa dezagun, Ondarroa eta Ondarroan alistegietan, eskaini genien kartetxoa, atzo bertan, David Fernandezi, kontrankean doan duteia, Galiziarra. Aipatu behar da, bera mera elkartetik etorri zela, joan zen urtean arraulari eta entenatzaile, baina bera bai Aresen eta baita Kabon ere arraulari izandakoa da. Eta orain Ondarrutarrekin ari da Antiguakoa. Eta posik berak adirazi duen. Kabo asko galtzen, laugarren kale horretatik. Eta Ares ere, Aresen momentu honetan, 2 segunduko galerarekin joatea, kezkagarria da. Hemen Santurtzi. Cabeza de regata con Santurtzi, Ondarrutarrentzat gaurkoa oso estropada garrantzitsua da. Kontuan hartu gauza bat dela automatikoki ez gestea. Eta beste gauza bat playoffa saiestea. Eta playoffa saiesteko helburuarekin, hor une honetan, arraunek arte asko dira, baina Lekitxarrak 52 ditu, Kabo 51, Ondarroa 10garren 56rekin, eta Santurtzi playoffeko tokian 54rekin. Gaur elkarren arteko leia hori, Santurtzi, Ondarroa eta Ares, pentsatuz Kabo baduela altxortzuki bat, oso garrantzitsua izango. Argi, 3 treneru horiek 2 segundotan dira eta. Bueno, lehen luzea joan da. Bai. Ea balizak orain. Irteeran ez dira izango. Ez da iruditzen, 2 segundoan izango direnik.
ematen du ondarrutarren branka, baina ez, begira, Santurtzi azkenean. Eta Ares ere, azkenean, urbildu da asko. Kabo bakarri dago atzeratu. Santurtzik Ziaboga Zabalen berak hartu du. Oso ongi Ondarroa nire ustez. 4 eta 49 Santurtziri, bat gehiago Ondarroa eta Aresek, Kabo bostera, ea GPS-aren datu sorta orain. 3 parean, Santurtzi, Ares eta Ondarroa, eta Kabo bostera. Nabarmen Santurtzik Ziaboga Zabalegotik hartu du, bai. Ez ikaragarri Zabala, baina zabaltxeagoa bai. Eta Mikel, niri luze batean, Kabo bezala kontzidatu. Gainerako txandakidekiko 5 segundo galtzen ditunean, horrek zesuma jartzen da. Atentzioan, ea, kaleen arteko kontuak eta ikusteko garaia. Begira, hor zikinunean, nabarmen zikinunean. Patroiak gora igota. Eta Santurtziren arraunketa Ibon ez da demoraldi hasierakoa. Hauek nolabait Getariako piztualdiaren aurretik beste 3 estropada amaitu zituzten azken tokian 12. postuan. Eta horrelakoetan zerbait aldatu behar da, balak aldatu eta gero arraunketa ere ematen du luzexeagoa eta erritmo pixka bat bajuagoan, baina oso asentatua ikusten da. Fruitu ematen ari dena. Pasa den astean ere, 36 paladatik pasagabe, eta iruditzait Paorrak zerbait teklaren bat ikutu eta asmatu duela. Eta Aresek badaki luze honetan ezin dituela beste 2 segundo galdu. Jarraitu behar duela hor dugu. Ea, Antiguako ama estropadaren buruan orain. Une oso gozoa Ondarrotarrentzat, Minutu eta erdian Santurtziri 4 segundo sartu dizkio. 4. Eta Kabok barrurantz ez du ezertxo ere galdu. Kabo 3. etorri da. Bai. Santurtzi ere bai, Ondarroa ere bai. Bueno, koska, Ondarrutarrak orain horretuari dira, luze honetan. Ezagutza ere badute eta horrek asko balio du. Hemen Santurtzi. Olatua markatu die, Larrik. Aresen branka, hortxe ikusten duzue gorria, gaur Bestarruza traineruarekin, Mugardoz ez utzitako traineruarekin. Eta beste dato bat, badespadan entrenatzaileak ez du traineru hau ekarri eta beste etxean utzi. Bilak ekarri ditu. Ba espare, 2 traineruak ekarri ditu. Gasolea dagoen prezioan eta ez dio, txantxetan esaten, Ez. Erabaki hori hartzeko, pentsa zerbaiten bila da bine, seinale. Dudari gabe, asko dute jokoa. Karpintero gora igota, Bai. Bera entzat ere, esperientzi handiko patroia da eta egun garrantzitsuak dira hauek. Tartea zabaltzen Ondarrutarrak. Bai. Escucha, valor. 4 segundos al segundo. Horda, Larrinaga, mutilei animoak ematen, datuak ematen. 34 pala terbian. Kabo, 7 segunduko galerarekin, Bai. sufritzen. Bai, baina Aresen gainera atorri da, Mikel. Bai, eta duten bukera, eta Santurtzi ere 3 segundora dute, Hogeita 15 pala pasatxoan, Santurtzi. Santurtzik segundutxo bat mantentzen du, une batez 2 izan dira Aresen aurretik. Eta etxeko traineruarentzat eta mutilloientzat itxura ona hartu du. Bigarren luze honetan eginiko lanak ekarri dio fruitua Antiguako ama traineruari. Dagoeneko, balizarako zenbat, 30 pala, geratzen zaizkio, Antiguako amari. Ziaboga, Mikel, hemen datorren ura dagoeneko bera indarra egiten hasi da, Bai. Pixka bat, zabaleagotik, sartu beharko dute. Komeni da, bazpada. Galetu Areseko patroia. Raskadori ez da. Sigue estirando. Ondarroak 5 segunduko errenta handia du. Ea ba. Eta raunean airoso ikusten dira, Presari gabe behintzat. Anerrazti lau horren tostan. Bati bate Ondarruko
arraunlarientzat ikustea haien begiekin non dauden aurkariak une honetan. Keragarri balio hori oso garrantzitsua da. Manjulun Arostegi. Ea ba. Begira Zabaletik, Seguru jo dute. 9:50. Arezek ziago azkarra eman dezake, Arezek eta Santurtzi parean irtera. Eta asko urbilduta baita ere Kabo, Kabo ere urbildu da. Arezek eta Santurtzi ziago gauna eman dezake. 9:50, Ondarroak 9:54, Santurtzi eta Arezentzat, 2 segundu gehiago 9:56 Kaborentzat. Eta orain, Frankaz 3. luzearen hasieran, Ondarroak 5, Arez eta Santurtziri 7 Kabori. Markel Lortza, Mikel Portula, Romeori, Mikel Speiru garrentoztan. Azerbi. Bueno, Ababorren gainera Santurtzik aldaketa gutxi, batzutan aldatu izan ditu, Intxauspe eta Markel. Trukatu izan dut, baina bestela hor ez dago rotaziorik, Istriborren bai ordea. Eta 3. tostan aritzea edo 5. ez da inola zere berdina, 5. tostan dagoeneko Frankaldean Ipurdiko tosta alduzkeago egiten da, eta esate baterak 5. tostatik kontrankera edo espaldatik hankatokira pasatzen denean, arraunlaria abdominaletatik eta atzean normalean gehiago sufritzen da. Eta hori, azido laktikoan neurtzen eta igerri egiten da. Esate baterako kontranketik joan edo aurrekalari joan, alaxe da eta alaxe izan behar da. Gehiago sufritzen du arraunlariak atzeko tosta horitan edo gerrialde horretan. Bueno, burruka izugarria dago Arez eta Santurtziren artean, Orain, lehenengo aldiz 3. luze honetan, segundutxo bat tarteka Arezen alde Santurtziren aurretik. Eta Ondarroa tartea zabaltzen ari da, orain bi traineru aurkarien aurretik. Mabigarren minutura dagoeneko kirolariaren gorputz hori bete eginda, bihotza larri azido laktikoa ere giarretan hortxe, hor zer den garrantzitsua, bat goztorkeria edo lan psikologikori eta bestetik sumatzea trainerua badoala. Ez dela hori gogortzen ari, bizikletan denok ibili gara. Bizikletak gogortzen azten denean bezala, hori izaten da, estrema ontzio hartzea bezala izaten da hori. Zer dioen raskador. Kabo jarri da, Arez eta Santurtzi harrapatu eta haien parea. Eizeak gora ez du egin, Ez, gora ez. Momentu honetan ikuste besterik ez dagoan, momentuan markatzen diguna, 5-6 kilometro dut. ¡Asea! ¡Asea! ¡Asea, babor! Zeinen erraz daraman trainerua, ia aleginik gabe, patroiak, Kuakarrarekin. Sinistu eta sinistu, dio patroiak. Y hasta el final, ahí va Vicky. Gustavo irutu zait, Gustavo Vázquez. Bai, arrazoi duzu, bai, kabokoa, bai. Kamiseta gorriak. ¡Vamos! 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 Babor lana. Babor. ¡Quieto, Deco! Nondi sartzen da horren olatua. Argi dago. ¡Quieto, Julen! ¡Eso es, David! Alantzat horiek enduko balituzte, txiki horiek, hobeto, ez da arresa izaten. Hori, Egon kortu egin dira tarteak, Ondarroak 6 hilo aurkariei. Begira Arezek orain galdu du segundutxoa. ¡Vamos, Rubén! ¡Hoy! ¡Oh! ¡Hori peña! ¡Hori ugaiz! ¡Sigue, vamos! Digo, Ekoetxea, Aitzolelu, eneko zabala. Aitzoleluri buruz, lesioa gainditu, bere Istriborreko tostan aritzeko oraindik arazoak eta Ababorretik. Beste aldera. Pentsa ezazu ze konfiantza duen entrenatzaileak mutilonek emango duenarekin, Kabo bigarren kokatu daia den. Motrik gure, nola ikusten dan, Zen asko. Ea ba. Azken metro hauetan, Kabok segundu bat errekuperatu dio Ondarroari. Orain bi. ¡Acaba! ¡Chavales! ¡Chavales!
Vamos a atajar, vamos a atajar la bulla, Mika. Bai, behar du, Santurtzik behar du, erasoa behar du. Gainera aurrez, Ziabogan eta luzearen hasieran Ares hobeto ibili da. Orain txabizu asko dio. Kabo eirean dator orain, Abizu arrozte dire. Ondarroa Kabori lau. Balekoa. Bai, 14 eta 59, Kabo bigarren. Ares pasatxo. Pasa igual, Santurtzi azkarrago, baina irteeran, irten egin behar da hortik. Santurtzi bera. Burruka dago, Santurtzi eta Aresen artean burruka dago. Gutxien Aresen Ziaboa gustatzen Mikel. Kabo urbildu egin da, Santurtzi eta Aresen artean 2 segundu markatzen ditu GPS-ak Bizkaitaren alde. 2 segundos grande, me cago en Dios. Hor zikintxoa dago, Atrás, tribu, atrás. Atrás. Larrinaga. Hemen ez dago oparirik. Larrinaga eskatzen ari da, badaki, zer gertatuko den Kaborekin bukaera hortan iztutzeko gai direla badaki. Eta morratzen hau ikusteko Larrinagak erraztik tanden horrek zer erabaki hartzen dituen, azkeneko zeran begira, zikingunea, Barrurantz, zanbuluka, sotera. Eta Ares sufritzen, Santurtzik Aresi orain traineru bat. Sailkapeneko azken biak uste dut orain luze honetan sufritzen, gauzak momentu honetan itxura honean etxekoentzat, ondarrutarrentzat. Batipat lortzen badute Kabo hortartean bigarren postuan mantentzen. Zer diren kontuak, Kabo 2 segundora, eta lehenbiziko 5 minutuan, 5 segundo galdu ditu, Zenbaitetan horrelako gauza ulergaitzak, entrenatzailearen ikuspegitik eta aztertzen hasi estropak zer eman duen eta nola daba posible. Hirugarren kalean. Hor erritmoen kudeak eta beste entrenamentu mota bat edo txispak utxixiago edo hasiera hortan. Jakizu, Mikel, arraunen neurriak ere. Eskaloseari diren mugitzen. Metro hautziko baligute. Aulki mugikorrean, munduko txapeketan eta bar, publikoak izaten dira. Publikoak, olimpiar jokoetan eta zortziko bakoitzak daraman, arraunaren luzera eta palanka. Bultzaite hori, gure entrenatzari eskatzera. Beno. Begira, orain, Santurtzik Aresi 4 segundu. Argi gorria, Aresentzat, azken luze horretan. Eta Kabo 3 segundu, Ondarroa eta Kaboren artean. Begira, palak hor, Kabo eta Ondarroa. Baina Kabo bere kalean sartzen oraintxe, Bandera. Konforme. Ondarroa bere kaletik doa. Ez dut uste hor, asmatu duenik epailea. Orain dagoeneko biak bere kalean, argi enfilazio horiek, Argi enfilazio horiek. Bakoitzak kalearen muga ere markatu nahi du, eta oraintxe zuzendu du Ondarroak. Ondarroak 3 segunduko errenta badu, ea bat. Atzetik Santurtzik 4 Aresi. ¡Basta, Santa! ¡Basta de aquí! ¡Basta de estribor! ¡Vas! ¡Santa! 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 Ritmoa gora. Larrinaga eskatu. 400 metro falta dira. Galiziako gorriak hortxe datoz. Ze balio txualitzateke Ondarrutarrentzat txanda irabaztea. Hain zuzen, gutxienez 2 puntu sartzea Santurtziri, playoffeko tokian den Santurtziri. Santurtzirentzat estetik, gutxienez Ares atzetik lagatzeare oso garrantzitsua. Keragarri garrantzitsua. Eta Aresentzat, Mikel, oso kezkagarria gaur. Trainerua aldatu, eta horren biharkoari begira, zer erabaki behar duen entrenatzailea. Buru arte ederra, gaur gauera. Mentxe dira ba.
Momentuz Ondarro aurretik, baina Kabo hurbiltzen ari da. Eutxiko diola iruditzen Bai, ematen du baietz, eta 160 metro bakarrik bukaerarako. Santurtzik ere ematen du eutxiko diola 3. postuari. Kabo, une batez 2 segundora, baina traineru erdiko errentarekin dator. ¡Vamos, Canadá! Antiguako ama! Bere kaleari eutxiz, Ondarroa aurretik, txandako garaine etxeko trainerua. Hor da Antiguako ama! Bai Ondarroa, bai Kabo bigarren, 3. posturako Santurtzi dator, Santurtzi izango da txandako 3. Hor da Santurtzi, bai Santurtzi, traineru bat atera dio, Aresi! 19 eta 48 Ondarrutarren markatutako denbora, azkenean 2 segundutik bera, Kabori, 1 eta 70, Santurtzi 3. 20:09, 4. Ares 20 eta 13, eta gorputzari izugarrizko astindua emanda gure kirolariak. Iragarkiak eta berehala 2. txanda eta aurrez protagonista Sara Gandararen eskutik. Berehala gatoz. Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztio, Ondarroan gara, Jaun Andreok Ondarroko 38. bandera dugu jokoan, eta etxeko traineruak irabazi du lehen txanda, 19 eta 57, azken denbora epaimaitik zehaztutakoa horixe. Kabo bigarren, segundu terdira, 3. Santurtzi 11 segundora, Ares 15. Ea ba, ikusten dituzue ondartza giroa aprobetxatu nahian, batzuk Zaturraren aldera, beste batzuk herrian bertan, Arrigorri ondartzan hemen ondarrutarrak, baina eguzkia iskutuan dugu. Iskutuan, hemen kukainan aritzeko toki paregabea dugu. Aparta, eta oitura ere bai. Oitura ere bai, eta herriko festetan lehiak eta ikera garrizko jendetzak hartzen duen. Festa zoragarria. Bueno, berehala ea protagonistaren bat dugun Sara Gandararen inguruan. Bien bitartean datuak emango ditugu behar bada bigarren txandari begira. Lehen kaletik Getaria, bigarrenetik Kaiku, 3. Lekitxarra, eta 4. Zierbena. Eta Getariarrak Ibon Gaztañazpi zeruan ditugu. Azen olako eguna joan zen igandekoa. Etxean, jardun eta gero, hori harrera kaian, hori batasuna kirolari eta herritarren artean. Bueno, badugu Sara prest, aurrera. Bai, Inigo Larrinagarekin nago hemen, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, zu kontatuko diguzu, nola dagoen itxaso hor kanpoaldean? Bueno, Arraunin etxeko bastante eskertzen dago, ez da? Arraunin etxeko egoera ona da, baina ez badi gorra. Baina korronte aldetik eta, zer nabaritzen duzue? Gauza asko ikestan nabari, igual hasi bizkat datorrela lekitxo aldetik, eta hori, baina bestelan kanporregateu bastante garbi da, ez da olatoik, eta denbora. Etxean, bueno, txanda irabaztea, hori zan asmoa ez da. Bai, a ber, egixe da estropada ona gazela etxen, eta 2 segundo gora, 2 segundo bera, bai garritzen dela, ez da? Gaur urten dugu zondu mentalizata, egixen Kabo etorriko zana, eta, bueno, tope, aguantaro, etxik beti moten dago beste plus bat, eta entzi dugu. Itxe bertan entzun zaitu dute, esaten, hau, ja bukatu da, bihar beste. Bai, azkanin aurtengo txipeo isera, ez da? Estropada bat amaitzen da, gustoragua, disgustoragua, dana 2 segundo gora, 2 segundo bera izaten da, baina hau amatxu ere, ja, disfruta bizkat, baina pixar beste estropada bat eta hortxe kontzentrata biaz. Eta orain behar bada, baldintzak aldatuko dira, eta bigarran txandakoei, hortza sartu altzai ez da. Bueno, ikusten da, ez da, estropada guztixetan, esan dutena, 2 segundo, azkanin resultatu asko aldatzen da, eta bueno, ja, xik bizkatetxen badago etxin laguntzen mazku, a ber. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Horrengo ufadak indartsuagoa dira, bai? 7,6 bataz bestekoa, baina azken luze horretan haizeak gora egin du nabarmen. Bueno, goazen Getariaren eskifaiarekin Ibor. Bueno, gaur behar bada nabarmentzekoa, entrenatzailea, Xerifa Jon Larrañaga, lehorrean geratu dela, estriborrean etxan izanketik, iriak ezartu da, etxabe aurrekalari postura, dela mugitu du eta borrean bestetik,
Jon Etxeberria 5. tostan, Igor Gomez espaldara eramanda gehienak, aurten askotan edo dezentetan ikusitako aldaketak. Bueno, bigarren kaletik Kaiku ontzi berdearekin, Bizkaitara zaharrarekin, baina ontzi horrekin badakite kontxan irabaztea zer den. Eta aipagarria, kuadrilla. Gaur test gogor bat egin nahi du Kortak, kuadrilla ikusita. Bai, eta atzeko zortzikotea zaldi jende hori bere tokitan mantendu egin du. Repeto 5. tosta estriborrean, Daniel Gartzia, beti bezala estribor espaldan, eta deigarria egitzen, Miguel, Alberto Landa, estriborretik Baborrera pasa duela. Bueno, guazen Lekitxarrekin, Iñaki Goikoetxea Xagua, Patroi lanetan, eta Robles Gaztea Baborren hanketik. Hori da, eta osertzek badu ezaugarri hori. Aldaketak ia urte osoan tosta berdinetan egiten du, esate baterako Baborrankean gaur Peña Robles, bestea Baborrean Kepa Arantzamendi gaur lanerako Ekia Boitiz, Lehorrean eta Estriborrean sartu direnak, 5. Mikel Berezi hartua eta Estribor espaldan Aritz Sánchez. Jon Lizarragaren tosta aldaketak gaur, 3. baita. Bueno, eta guazen Zierbenarekin, hemen azkenean, Bidal kanpoan geratu da, eta Montes Anaiak elkarrekin dira hor ontzi erdia. Hori da, hori batetik, Mikel, eta bestetik, horra, iruditan ikusten dugun gizona, errekuperatu duela gaur Txapasek, Carlos Palazuelo, zibide luzeko arraunlaria, horra, Baborranketik, Montenegro horra, bere tapeta nagusti horiekin, 2. tostan, Fernando Ruiz 3. eraman da, eta nabarmenduko nuke gainera, gaur, entrenatzailea Jon Lortegi, beti bezala, sartzen denean, behintzat, 2. tostan dela, Estribor. Bueno, eta datu bat, 2017an, hemen Ondarroan, Teka Eligako estropada puntuagarria jokatu denetik, Zierbenak 3 aldiz lortu du hemen garaipena, Urdaibaik behin eta Hondarribiak beste behin. Beraz, badagor nolabaiteko maintemintze bat edo, zerbait behar du, Zierbenak badu, baina pasio horrek zerbait behar du, gaur egun Zierbena estabil fin, urruti dago 7. sailkapenean, eta ohorezko txandarako lehiakide izan behar zena begira non dagoen. Asmatu ezinik. Ura dagoeneko berantzindar handiarekin, begira. Ketariarra itena geldi daude, abante egin gabe. Goikoetxea. Begira gaur arraunlari denak ia geldirik, zerratik korrontek tiratzen dielako. Semaforoak einukari. Kaiku atzerago? Nahiko egoki ikusten ditugu, baina epaileek dute azken hitza noski. Begira, Getariarrak geldirik. Alegia abante egiteko premiarik ez dagoelako. Horretik oraindik zuzenketak egiten ari dira. Ekitxarra behar bada, atzerago. Bandera txuria gora, Erne. Semafora gorri. Kaiku eta Zierbena nabarmen, bai. Kaiku eta Zierbena joan egin dira. Bai. Ea zer gertatzen den. 3 segunduko zigorra, ez da urruti Jaun Andreo. Hau ona, Ondarroarentzat izan diteke. Ea bat. Azkeneko urte hauetan, ez da askotan ikusten. Berriro ikusiko dute. Epaileek, eta horren ostean etorriko da erabakia. Buena, hostia, venga, va. Getaria eta Lekitxarra libre dira. Hor ez dago arazo. Errepikapenia ikusi gabe, orain, Kaiku arraunen azten aurrena. Bia batera. Eskarrazko ikusi du hor, 3. tostakoak Getariarrak. Delaosek, garbi asko ikusi du. Abate! Epai nahian, epaile guztiak irudiak aztertzen ari dira. Zer egingo dute, Mikel? 2 segundo? Nik horren alde. Bai, ala uste dut. Biak, 3 segundu, bientzat. Argi samarra iruditu zaigu, ezta? Ados, bai. Nahiko garbia. Bientzat, 3 segunduko zigorra. Kaikurentzat eta Zierbenarentzat. Ara. Zerbait irabazi nahi, eta segundu laurden bat irabazteko ilusioarekin azkenean
12 metroko galera. 3 segundu. Abisu emana dago. Eta horrek ez du inolako bueltak. Bueno, teknologiak bintzat ekartzen dizkigu horrelako aurrerapenak. Ez da baidarik, ez da izan hotzotzean aztertuta, bakoitza bere kolorea maite ditu eta horren alde ingo du, baina... Txio arpegi patroi guztiek, Cristian ikusi dugu, Xagu ikusi dugu, Lazkano, Unax... Beira. Huxe irudia. Bandera txuriak goian da. Semafora gorri. Bai, hau bai garbia. Hau bai balekoa. Hasi da bigarren txanda. Baina 3 segunduko zigorrarekin egingo dute saioa. Kaikuk eta Zierben. Denak ere bizi asko, Bai. 20 segundo. Askotan olaturik eta ez baldin bada hauesek izaten dira estropado osoko paladarik azkarrenak. 40 gehiago paladan, oraindik fresko arraunketa luzatzen. Bueno, hasi besterik ez da egin hau. Ondarrutarrak oain zaleen txaloa jasotzen ari dira, lehen txandako garaileak. Getaria pitin bat atzeratuta, baina lehen minutua ez da bete. Segundo batean dira lautraineruak. Hortxe dira. Getaria lehen kaletik, Kaiku bigarrenetik, ontzi berdearekin, bentsa etxean utzita. Kitxarra hirugarrenetik eta Zierbena laugarrenetik. Lehenengo txandan aizeak, bataz beste 7,6 kilometro orduko. Eta orain, Iparra mendebaldeko ikutuarekin eta esan digu lehen ere, Lekitio aldetik, bere adierazpenetan lagunak. Orain ematen du, pixka bat gehiago aztertzen duela. Hemen dira, getariarrak. Zailkapenean bosgarrenak ditugu. Benetan, ipagarria, Getariak horria nola bizitzen ari den, denboraldia. Ze harrerak, ze kalejira, ze festa arrapalan mutila bueltatu zirenean. Ikaragarria. Langarma. Hemen goikotxea. Zierbena 35 paladan. Aste honetan Lekitarrak hemen ibili dira, Mikel. Aste azkenean behintzat bai. David Fernandezekin egotera etorri ginenean, hemen txegin zuten. Entrenamentu saioa. Bueno, broma gutxi hemen, Laura, serio. Eta konparaketan. Ondarroa. Lehen txandako garailea. Orain Kaiku eta Getaria doaz buruan. 3 segundu bizkorrago. Lehen txandatik Ondarroa. Lengarma. Getariak, 2 segundutxo, Kaikuri, Lekitxarra 3, Zierbena ere bai. Begira, nola doazen kokatuta. Bakoitza bere kaletik, garbi. Bide galtzerik ez egiteko. Epainak lasai, oraingoz. Urrunda batzuk ere bai, espero dut zuek zeuen etxean horrelako horik ez entzutea. Getariak Kaikuri segundutxo bat. Begira, Mikel, olatua ondoko itxasoa, aztik izan digunez iragarpena 0,7, betetzen ari dena, eta urazala ikusten da, bueno, haize olatu ikutu bat ere bai, Mendebaldetik, Lekeitio. Kaiku jarri daba, ranki ikusten ari ginen eta hori Getariaren parean da, eta oraintxe GPS-ak hori bai ez datu dugu. Kaiku estropadaren buruan kokatu. Ondarroak Kaikuri 4. Oso esanguratsua egiten zait, diferentzia hori. Eta balintzak, okertu egingo dira, Irifarretxoa ere bota du, Inigo Larrenak elkarrizketaren amainan, 30 pa una. ¡Va! ¡Una atrás! ¡Acaba! ¡Dos! ¡Acaba! ¡Seis! ¡4 atrás!
Ea ba. Equipo. Paskualek ere, berea du, Ahora, Kaiku, ahora. Apadrián. Paskualekin behin arraunean hasita txantxa gutxi, Top mailako arraunlari, Mikel. Equipo. ¡Ciencia boya! Ze txandari garen ikusten, Getari horri da buru hartuta, orain Kaiku zierbena aurretik gune tamaino txukuixiago ari gara ikusten. Eta lehen luzea badoa. Erreferentzia hor Santurtzik 4:49 jarri du. Eta ez dute hobetuko. Getari eta Kaiku. Bai. Ekitio, zabaltxeago, begitxarra. Aparteko aberiarik gabe. Bai. Kampo handea ilunago dago. Eta nasia, Bai. nasiagoa. Bai. Ilunago. 4:54 kronoa. Kaikurentzat. Getariak ere bai, eta Kaboren denbora izan da hori. Zierbera ere 4:55. Orain, Kaiku eta Getaria buruan 2 segundora Lekitxarra eta Zierbera. Eta ikusiko dugu konparaketan, 4 segundu atzetik dira txanda honetan ontzia. Ondarroarekin konparaketan. ¡Aurrera goia! Arrauna zerakoarenan, eta borta nola dara zintarekin. Nola baite, egun horrekin baino nahiago du. Hori erabat, ez dio begiratzen sensibilidade kontua da. Lazkano berriz, egurra, garbi. Unas gazteak ere bai. Hau basiak! Izagirre posi, ontzi bateko errenta hartuta. ¡Mírate atrás! Ontzi hori poparian erkidoa igol. Bai. Amilidia ontzigilea posik izango da. Getaria hor aurretik ikusita. Hainbeste komentario, bere Bat bintzat ontziari buruz, badabil. eta asko dabil, eta Perez ez da favorito nagusia, eta asko dabil. ¡Buena! ¡Gari, ya estribo! ¡Oso begi berriz! ¡Atzabat! Hogeita hamazazpi palada. Jon Ander Zelaiaran, Aginagaren gestoarekin, estribo horrela begiratuz. Ikerretxabe aurrekalari. Mutil honek, estribo horranketik ere, estrobat dezente egiten ditu. Urrezkoa, bere prestatzailearen zat. 18 kilometro, aurkuko haizea, Ondarroarekin konparatuta, Zazpinek esan. 7 segundo atzetik, Nik esan behar banu, eta orain da garaia, bandera kontutan ez nahi sartuko, baina txanda honetakoak, irabazten duenak iruditzen zait, lan handiak. ez duela Ondarroaren denbora hobetu. Lan handiak. ¡Ocho, déjale marchar! Eta banderarako ere, ez dut albo batera hau. Ez dut albo batera. Ekarri aldia baldin badago, bate da. Baina azpi ari da mugitzen. Azpiko ari da mugitzen. ¡Atrás! 89ko koefizientea gaurko honetan. ¡Atrás! ¡Estamos corriendo! ¡Ahí tenéis! Eta eman dutze honetan, Kaiku ere bai, motorra bero egin da. ¡Acabar! Kuadrilla oso indartsua atera du Jose Luis Korta. 20 kilometro orduko ufada. Hor da altzea, hori ere lanean. Metro erdiko olatua neurtzen digu gure buiak hor. Estropa eremuaren erdikaldean. Hortxe, hor ikusten duzuen hori da. Datua ematen diguna. Ondarroa ez dut baztertzen, banderarako. Koska dago gero, txanda honetatik horrezko txandara, koska dago. Eta Ondarroa bataz beste Ondarribia, Donostiarra, Bermeo eta Barrekin, 40 bat segundo, 35 40 segundo bat zerapen izaten hori. Kaiku ongi ari da izan. Eta Zierbena eta Lekitarra serio eusten, amindu gabe. Ez. Gana daude hor sartu. Baina, Kaiku eta Getaria 11 segundu gehiago erabiltzen ari dira. Ondarroa. ¡Acabar!
Acabar, chavales. Chavales, uno delante, otra hora y nos vamos. Ara, Bai, Ahora. aukar Acaba. bai. Vas atrás. Azken aldian batez ere Kristiaren aldeko apustu ari da egiten. Jose Luis Korta. Itxasoan eta bai. Eta gero ikusten dut Cristian oso motibatuta, Go handiarekin da estropada bizitzen, Nausi gaituik hori Eizagirre. Eizagirre. Bai. Zierben ere, ari da ba, Demoraldiko estropadarik txukunenetariko bat itxasoan. Erlojupeko egin zuten, hasieran. Itxasoan bestela beti urruti eta Kaiku, hasi da aurretik. Zentaria, Zierbena eta Lekitxarra, Atera behar da, segituan. 2 segundutan dira, Baborrek. Lekitxarrari 3 atzerapena markatu diote. Eta datua, hor da, Kaikuri, 10-0 bat, 10-0 bi Zierbena eta Getaria Lekitxarra 10-0 lau. Eta denak lehen txandako ontzien atzetik. Eta izea mugitze, eta ura indarra hartze. Bai. Ponla en marcha cogiendo gran ataque y llévatela. Diferentzia nabarmena da, 13 segundo. Ondarroak lehen txandako garaileak, orain buruan den pareari, Kaikuri eta Zierbena. Eta Getaria sufritzen edo, segundutxo batzuk galduta orain. Bai, kostatzen ari zaio orain. Sufrimendu aurpegi, Estropada horrela gogortzen denean patio dun oiek ateratzen dira hor, hobekiago eta hauek marinelak, pinak, ongi prestatuak, ontzi ondo jarria. Arinagoak ere bai. Bai, hori da ba. Bestainarekin, Landa, normalean, 5. tostan, ikusten dugu. Estribo horretik aritzen dena. ¡Uno atrás! ¡2 atrás! ¡3 atrás! ¡4 atrás! ¡5 atrás! Berriro sartzen Getaria, atzerago ibili da. Bai. Lehen luzean, hasieran ere bai gertatu zaio, lehen metro horietan pixkatatzen dut eta gero rekuperatu egin da Getaria. ¡Vamos, Xavi! ¡Oye! ¡Va! ¡Asea! ¡Va! ¡Asea, sigue! ¡Va! Hogeita hamasei palada. ¡Cago en tío! 12 minutuko lana eta lehen txandako irabazlea Ondarroa 13 segundu bizkorrago Kaiku bai. Chile, bukatu jak! Bukatu jak! Hauen batea! Bat! Aurrekoak batera. Esan behar banu Getaria pixkat bigarren kalearen bila joan da. ¡Mi hermana! ¡Le sacamos 2! ¡Vamos, Kaiku! ¡Va! ¡Vamos, Oscar! ¡Va! ¡Vamos, Ubel! Segundo kale bat, dirudienez Kaikuk Zierbenari. Eta Getaria rekuperatuta Lekitxarra harrapatu du. Aspaldi ikusin ez duena, Cristian Garbanen estrapua, garai bateko lakainezkoa nailonik gabea. Gehienek orain nailona duzartzen diote. Que no sacan a la regata ahora, sigue! Ara, hori lazkatu. Sigue remando! Ondarroak Kaikuri 14. Bai, koska hundia dago, txanda batetik bestera. Ez da Ondarroa bakarrik. Txandako apalena momentuetan kabo zen da, kabo Kaiku baino 8 bizkorrago. ¡Sorti, Xavi! ¡Eroti, probatela! Banderarekin harin ez ni, etengabe pentsatzen, alegia. Bandera ez daukat bat ere argi, Ez dago erabakita. bandera 3. txandan egongo du. Ez da gutxiagorik ere. Aitzea gora, eta lehen txandakoen baldintzak nabarmen hobeago. Eta ura korrontea oraindik ere Bai. azeleratzen. Hemendik 20 minutura oraindik ere, begira hor kanpoa. Indar gehiago izango du. Hor mugimendu da. ¡Atrás! ¡Atrás! Getaria begira, aurrera, etorri da berriz estropadaren burura. ¡Directo! Hor giro atrapa heltzen ari da. ¡Gira! ¡Vamos, vamos! ¡Va! ¡Acabó atrás, chavales!
Aguanta espalda. Vamos, Peñal, y acaba. ¡Ey! ¡Un minuto! ¡Pero tenemos que marchar ahora! Kuadrilla. Ze burruka, Kaiku eta Getariaren artean. ¡Muy atrás! Hor ba, Jose Luis bera, bere ontzitxoan. Aizea gora, nabarmen, nabarmen aizea gora egin du gora hor. Era bat mende baldetik jarri da. Lekeitio aldetik. Bai. ¡Échate! Argi, 9. ondarrukarrak, Mikel, argi gide daitezela. ¡Ay! Aie, pronto, egongo dira. Bai, bai, Azalduko bai, dira, bai, ez bai, kezkatu. ¡Equipo! ¡Hay que apretar, Alberto! ¡Va, sube! ¡20 a boya! Hor beste detaila, begira aurrekalariaren arrauna lotuta nola doan. Arraun egitekoa, eskateatzeko. Etorrite gaituk, ¡Ya, sigo yo! ¡Pose begin! Ja, zingo dio, itzagirre. Konfiantza. ¡Dale! ¡Go! ¡Go! Lekitxarrak, 5 segunduko atzerapenarekin. Diferentzia orain, 17 segundo. Bai. Ondarroak lehen txandako garaileak, Kaikuri. ¡Vámonos! Lekeitio joan egin da, begira Lekeitio, Mikel. Bai, Bai. Kabo, ¡Basta! azkeneko igurtzi hartu du txanda honetan. Gutxitan gertatzen zaio hori ba Lekitxarrari, Begira, aurrekalaria estriborretik jarri da. Aldatu. Kaikuko harrapatu dugu. Haizea hortik, Bai. Hori da. ¡Esta firmana! ¡Cosa Getaria, Kaiku! Gidoia betetzen ari da. Koefiziente altuak, mareak betea, giro aldaketak eta abar. ¡Bai! ¡Atrás! Bueno, ba, sorpresa handia izan dezakegu gaur hemen. Ondarroa! Denborarik onena markatu duan lehen txandan, eta orain bigarren txandan, Kaiku bi Getariari, Zierbenari. Zazpira. Txanda honetako laurak, lehen txandakoak baino motelago. Tartan dira. Beste Zierbena bada. Gaurkoa bai. Beste Zierbena bada. ¡Salta, equipo! ¡Salta! ¡Bai! Bueno, palako los posik izango da, ez? Palako los bera, itzuli nauk eta untzi hobeto da bi. Bai, elortegi bere ere. Bai, noski. ¡Luza, estribor! 26 kilometro orduko aizeak, Bai, hau gora doa. Hau gora doa. Bestelako etortzen ez bada, Igor. Bai. ¡Ay! ¡Ay! Unearen zainago, esateko uste dut bandera, biziko txandan dagoela. Oraindik ez dut garbi ikusten. Bueno, Baina margen gutxi izango dela. Bai. Eta ondarrutarrak bandera irabazi dezaketela, Bai. aukera erreala dutela. Badago, Eta dudarik goneko gabe. gertatu den giro aldaketaregatik. Bai. Eta urak oraindik indar gehiago hartuko duelako bera. ¡Ahora! Estropada egiten ari dira, denak bakoitza bere mailan, Lekitxarrak izena tapadago, estropada egiten ari dira, baina baldintza oso gogorretan. Hori da, arazoa. Mikel gaur korronte giroa, eta askotan, itxasoa eta inork ez du ezagutzen, baina urrutitik bizi duenak konparazio batera gaurko giroarekin arrantzalearen berun astuna bota, eta eraman egiten du. Alde bat. Zierbena beitu, Oraintxe Kaiku eta Zierbena parea. Zierbenarentzat beste saririk espadu ere txanda irabaztea. Denboraldia nola doan bezala, zerbait izango ditzateke. ¡Ahí tenéis campeones! ¡Esta hay que coger largo! ¡Equipo! Iura dago, Kaiku, Zierbena eta Bai. Getaria urrukan. ¡Ahí equipo! Iurak dira, 5. postuaren bilari direnak. ¡Sigue rematando! Zierbena ongi errara, begira, luze ongi bukatuz, beste Zierbena bada. ¡Ahora! Zaldi jende hori arra enpresak hasi ezkero, akabo, hori ere dute, patioak aprobetxatzen ere dituzte. Luzero, ¡Cinco, la baja, Íñigo! Eta anemometroa ez da 20 jeiste. 21 bat. Bestetik ez dezaguna astu. Kaiku eta Zierbena horretik doaz, baina 3 segunduko zigorra badutela. Beraz, gauza dauden bezala, hemen Getari izango litzateke talde honetan azkarren, txandako azkarren. Iak ez, Usin, Delaoz,
Castillo eta Etxaniz. Ares, baino, 9 segundu gehiago erabiltzen ari dira. Aresek eginikoa, ez Ondarroak eginikoa, baizik eta lehen txandako azkenak eginikoaren atzetik nabarmen. Atera kontua. 300 metro. Eta pare-parean irurak, Zierbena, Kaiku eta Getaria. Egundoko lana egiten. Segi katze, segi katze! Eta guain! Eroi! Bueno, ba orain, gora egin behar. Politari dira, oso ederrari dira egiten burruka handia. Segundo berean dira, Bai. Segundo berean dira. Zein aterako da hemen nabarmen kaltetua, Lekitxarra. Lekitxarra aterako da. Nabarmenki kaltetua zelkapen nagusiari begira. Erne. Orain Getaria jasoko du hemengo kolpea alegia, errekaren kolpea, azkeneko metro hauetan. Zierbenak aurre hartu dio Kaikuri. Erne, Getaria. Zierbena Kaiku baino tosta bat aurreti, baina Erne Getariarekin. Getaria. Bideo finish. Argi dago Kaiku irugarrena izan dela. Baina lehenengo biak, ez dago garbi hori, bai orantxe Lekitxarra. Lehenengo kronometraiarekin Getariarena gelditu dute 20-21, bat, Zierbenak 15 gehiago, Kaiku 41 batera, baina Bideo ni finishak zer dioen. ez naiz ausartzen esatera, zein izan den azkarrena, ea epainek bideo finisha aztertuta zer esaten diguten, iragarkien ostean izango da hori, garbi duguna da, momentuz banderari begira, Ondarroaren erreferentzia dela baliogarria, eta bestetik zelkapen nagusiari begira, Lekitxarrak gaurko honekin buruko min pixka bat bintzat izango duela. Iragarkien ostean Jaun Andreok, datu gehiago eta Erne, ohorezko txanda dugu eta ligako nagusien artean. Bere alagatoz Ondarroatik. Agur bero bat ikusentzuleok, Getariak, denborarik onena bigarren txandan. Besteak beste, Zierbenak eta Kaikuk 3 segunduko zigorra izan dutelako. Getariarentzat 20 eta 21, baina begira Getaria nonden zelkapenean, 5. eta koska handiarekin gainera. Lehen txandako 4 aurretik, 5. gero Getaria, 6. Zierbena, 7. Kaiku, 8. Lekitxarra eta begira lehen txandako onenak, Ondarroak, bigarren txandako garaileri, ia 24 segundo sartu dizkie. Hori da datua, eta Erne, banderari begira, ez ditugu baztertuko eta lehen txandako garaileak etxeko mutilak. Aurrera zara gandara! Zagirrerekin hau hemen, Getariaren patroiarekin, hemen, denborei erreparatzen ez da, gaurko honetan aldatu da giroa, eta bueno, gauzak zuratu dira pixka bat, ez? Hori da, no? Entrenatzen egin ala desente barezeo, baina gero altza indoizia da ikuste ginen gure tandan ginak gaula lehia, da hoxe, lana, eta tanda irazita oso guztua. Lehen txandan, urak buelta hartu du. Korrontea, sumatu duzu zeuen txanda honetan? Bai, nik eutziten nion ere kalea izartzeko, baina gero diketikan barroa ikusten onkiston pila gatzala txalupa, ez? Da, gero horreitikan pixka daldein dut azkenengo larguan. Lehendabiziko txanda kontziek denborak hobetu dituzte, egia da baldintza hobeagoak izan dituztela. Baina, bueno, borroka itzela ikusi dugu bigarren txanda honetan, Zierbenarekin ere, bai. Hori da, bai, guk aurrenengo txandako ere behiratzeio, baina guain gure liga bigarrengo tanda hontan da, gure kontraioai puntu bat eta bi sartu izko gutxienez, da oso guztua. Gainera, gaurkoan, kale indute, bai Kaikuk, bai Zierbenak, hasieran, estatxa lehenago utziz, ez? Hori da, bai, ez dakiz egertau den hasiera, baina behiek salia eman omen duego, eta 3 segundu da guztua, bai. Gero ez dakit, segunduak bate matartean sartua, baina etzan sartu, baina hoxe, bate matatzean latzen guain. Ezkerrik asko Nas, ia horrela den. Bai, zuei, ezker asko. Hau da, irudian niretzat, Mikel, Bai. Hor kontuak, Bueno, hemen irudia, bai, Zierbena, helmugan aurretik. gero Getaria eta Kaiku, baina
Zierbenak eta Kaikuk 3 segunduko zigorra izan dute. Horregaitik, sailkapen ofizialean, aurretik nabarmen Getaria 20-21, Zierbenak 20-24, Kaikuk 20-25, Lekitzarrak 20-29. Bueno, guazen horrezko txandako protagonisten aurkezpenarekin. Lehen kaletik Urdaibai eta gaur ere azken orduko aldaketa asko egin dizkigu Zabala jaunak, baina azkenean berriz bere kuadrilla indartsuenera dator, kontuan hartuz noski, Arrobiko 3 sartu behar ditula beti, eta horrek markatzen duela eta aukera ematen dio Portugesi adibidez. Hor kontrankean ikusten dugun gaztea. Gaur roje da babor espaldan eta estribor espaldan, Zubiri gainerakoan bere pizkarrezurra, zera egin du, mantendu egin du. Ez da hor ikusi dugun hori, hor azken zuzenketak egin gabe zeuden eta. Baina Zabalak ohitura hori du, eta araudiak hori babesten duen bitartean, errespetatu egin behar dugu. Beti egiten dituela hor aldaketak. Bueno, guazen Donostiarrarekin, Donostiarran aipagarria, Istriborren Iradi eta Endika Lopezen kokapenan hor aldaketa egin duela Makaza jauna. Gaur Iradi 4. tostan, 3. berriz Lopez, Jose Marintxausti beti bezala irutzen zait hor egon portzen ari dela, 2. tostan, eta Paborrekia ez du ikusten Igor Makaza. Bueno, gutxiago behintzat. 3. kaletik hori jo, eta, aipagarria, gaur Karazo eta Arruti geratu direla ordezkoen tostan. Hori da, Karazo pasaden astean ere bai, Jon Lizarralde 3. tosta horretan, Fernando Rua gaur horra ikusten dugu, Pabor espaldan ikusten dugu, eta aurrean berriro Andoni Campos errekuperatuta, aurrekalari. Bueno, eta Hondarribian redondo falta da, Zagartzazu itzuli da, eta aurrekalaria Calder Esponda da. Hori da, horrez errekarri duen, Gaizka Goroztia pasaden astean estriborranketik aritu zena espaldara ekarri du, eta bestetik, Paborrean beste mugimendu bat, Xabi Etxebeste eta Manes Aldaik berriro, tostak trukatu, eta Etxebeste 3. dugulako, eta 5. Alda iman. Horrein izan beharko nuke bandera non nagoen, eta ez nahi zautzartzen. Esan nuke... Guazen Ondarroak aukerak erreferentzi batzuk ikustera, bai. Garbi dago, begira. Lehen txandan, 7,6 kilometro orduko bataz besteko abiatura. Bigarrengoan, 16,6koa. Eta ez da bakarrik haizea, gero da korrontea, batez ere azpikoa, zenbat aldatu den, zen mugimenduak izan diren, eta hor gorabera haundia da. Ez baita normala, txanda apareneko lau traineruak, 2. txandakoen aurretik izatea, eta gainera koska haundiarekin. Begira hor, erreferentzia Ondarroa eta Urdaibai. Momentuz, Urdaibai branka hartuta bere txanda. Batera joan edo bestea joan, banderarako lehia horretan oso estua izango da. Eta oso garrantzitsua izango da, urrengo 20 minutu hauetan, zer gertatuko den haitzearekin. Indartsu, rafaga, ufada batu datozen, ala ez, hori erabaki horra izango. Urdaibai ekirtera oso, Adibidez, txanda hau atzirenetik, 20 ufadarik ez dugu izan. 13, 14, 15 dabila izan. Tamaina hortan mantentzen badago. Horrezko txandakoen aldeko apustu egiteko modua. Baina, auskalo. Urdaibai sendo, olako baldintzak, Ibon, gogorrago eta haize eta nasiago denean patio asko dituzten kuadrilen mesedetarako dira. Eta hauek oso indartsua dira. Hor patio faltik ez da. Datuak ez ditugu manejatzen. Bestiak ere ez dira errena, argi dago. Hondarribia, hor dago Donostiarra ere, izugarrizko demoraldia egiten, hori jo ere bai oso erregular, beraz, Sarrerakoan esan dute, behar bada joate segula beti ere azken urtetako ibilbideagatik, Legia eta Arreta, Hondarribia Urdaibai eta Hondarribiaren gana, baina Donostiarra, sailkapenean, 2. dagoela, berdinduta, 2. Bueno, behin-behineko sailkapena eta bekapekoa ikusita, izan dugu, ze kantea izan dezaken gaurko honetan Lekitzarrak, momentu honetan, Lekitzarra 54 punturekin gera daiteke, eta 40, kairan esango dugu, baina nolabait ematezun bazuela altxortxo bat, eta gerta daiteke gaur eguraldiak eta bar, altxor hori
ez kareletik joatea, baina asko gutxitzea. Eta ur keskagarri zatea baita ere playoffari ies egiteko hor lekitxarak. Baina hori hobe bukaeran azten. Txanda honetan, horrezko txandan, Urdaibai aurretik. 2 segundu Hondarribiri, 3 horietan Donostiara, hor duzu datua. Eta hor Karanberri posi. Eta Ondarroaren denborata. Atrás. 2-3 delante, sigue. ¡Ay! Estira txarrak, laugarren minuturako 2 segundo. Hau Joseba Munarriz. Hori horren irtera gaur hona izan dugu, zenbait estropadetan, dagoeneko, une honetan, gehiago gatu. Segoien. Estropada hasi denetik, tarteka begiratzen dut noski. Ez dut anemometroa ikusi, 20 urbitzen. 15, 14, 13 kilometro urbitzen. ¡Más espalda! ¡Más pierna! Baina ez dakigu, hor azpian, txaso honetan zer gertatzen. Ba, azpian, lehenbiziko txandan baino tiro gehiago dagoela, hori nabarmen. Orain Urdaibai, Ondarroaren denborata. Eta erabat mendebaldetik jarri da, giro haizea alegia. Liderra da Urdaibai, baina puntu berdintxua ditu 128, opuru bera, Donostiarrak eta 3 gutxiago Hondarribia. Ea balantza egin du. Bermeotarrek balantza. Bigarren Donostiarra, Idiota Hondarribia. Zabaletik, Ala ere ditu zain nire, Azkarratera da Berme, oso azkar ere. Ea maniobra ostea. Bueno, hor Santurtzik markatu du 4:49, baina kontutan hartu behar duguna Ondarroarena da, lehen txandako garaile izan baita. Eta konparaketan, Ondarro baino bat bizkorrago Urdaibai. Gazala nola aldatu zaigun, Batetik nahaztu, bestetik ilundu, eta tartea gora Bermeotarrek. Bai. Eta beitu orentxe, aitzea, 23, 24, ufada indartua. Norbaina noz eta bertu. Hondarribia ematen du hor olaturen bat hartuta atzetik aurrera, Bigarren kokatu dira berdea. Hondarribia... Amagos paladan, Orio. Urdaibai, Koronorik onena markatzen. Lehen txandako garaile izan den Ondarroak baino segundu gehiago. Urdaibai, 37 paladan. Begira, haizia mendebaldetik, hori da. Kalez kanpo, Donostiarra bere kalearen mugan eta Hondarribia ere bai. 4 segunduko koska Urdaibaik Hondarribiari, Ondarroaren denboratan Urdaibai. Begira, kalaren aretan galderrezutak, Getariako goranaren ostean. Redondo falta da gaur. Izarralde sartu da. Beste mugimendu batzuk ere egin ditu, Sagartzazu, berri zanketik erritmoa markatuz. Hemen Hondarribia. Zer dene Hondarribiari aste betean nola okertu zeizkien. Bat pasaren astean. Errenta handia zuen, errenta polita, eta errenta galdu, eta orain 3. tokitik egin behar lana. Arazo fisikoak, igarreko akatxa. Baina begira, gaur atzerago ibili dira. Atzerago ibili diren bai. Piskat atzeratu dena hori jo da. Egun hauetan izugarrizko goraberak izaten dira zailkapenean da, hor dago. Urtero izaten da egun zoro giroari dagokionez, beti marea bizitan tokatzen da, aurtengo hau nabarmen, eta bestea esango du. Kontxako bigarren igandean, 104 koefizientea datu. Gaurkoa baina altuagoa. Altuagoa. Orain arratzalderako 89ko koefizientea. Atera hortik kontu. Eman beharko dute Atera irabazien dute Bermeotarrek Ondarroarekin konparaketan berdin duta. Nik esan behar ban orain, Ondarroak. 51, 49, eunekotan Ondarroaren alde. Lehenengo luzea, lehunxiagoa izan da, bigarrengo hau, haizeari dagokionez behintzat, petraldu eginda horrezko txandako entzat. Baina beste 2 falta dira.
Hondarribiak beste segundo bat errekuperatu dio Urdaibairi. Bai, atzera gobili da, Hondarribia. Orion bat galdu eta Hondarribiak une batez bat errekuperatu. Hemen Bermeotarra. Hauentzat, nahiz eta banderarik ez irabaziko espaldute ere, ligari begira. Ligari begira, eguna ederra izan daiteke. Hondarribia hartxe da, 3 segundora bakarrik, Urbil daude. Horrenik estropa derdia, baino gehiago falta. Arrisi. Listo, Andrés. Minuto baliza. Ahora. Lehen una Xeizagirrek zer esan duen. Erne. Hogeita bosteko ufada fuerteak, Erne. Hau, Ondarrutarren mesenetan, beitu. Orain Ondarra Urdaibai baino bi bizkorrago. Eta pata izea baina, korronteak oraindik bigarren erdi honetan indar gehiago hartu baitu. Gehiago. Nik uste dut Ondarrotarrek irabaziko dutela. Bandera, garrantzitsua izango da Ondarrutarren baina puntu sorta ere bai, Bekaldi Hondarribia 2 segundora. Zenbat eta zenbat hitz Begira liga bekaldea nola legoken une honetan. Aste honetan Hondarribiari buruz, baina gauza nabarmendu ontzi hori ikeragarri azkar da bidea. Azkar. Ez dizatela aztu, Hondarribia zalek. Hori ziago eskar batek ez du kareleti botako. Ez. Hondarribia segundu bakar batera jarri da. Donostiarra 3. Donostiarra bera ere, hortxe dago, hor dago. Kale hau etzai gustatzen lehenbiziko kale hau azkeneko metro hauetan. Maniobretan danak segurutik, Korronte honekin gainera. Lan erditan, 9:50 Ondarroak denborarik onena lehen txandatik. Horezko txandan 9:53 Urdaibai. Hondarribia Santurtziren atzetik lan erditan, denbora berean 9:54. Donostiarrak 9:56, Oriok 10:00. Irudipena daukat, etortzeko luzeetan azkeneko 2 minutuetan, laugarren kaletik eta lehenbizikotik baino beto etortzen ote den. Bueno, kanpo kaldetik etorri lehen, Ondarroa 3. kalearen jabea zen, Un minuto bueno y nos vamos. Ara. ¡Mátalos ya! Tírate. Burruka dago, eta Ondarrutarrak hortxe, banderaren leian, Urdaibai 2 segundura, ea Donostiarrak orain hortzak izutu behar ditu, segunduak ez galtzeko. Baina eta portugues, bigarren erugarren. Kaion, era bat asentatuta, toki horretan. ¡Atrás! Bermeo bat Ondarrutar, Bizkaian bi, Polunga eta Azkarate. Bez, eta Martinez. Eta Martinez. Urdaibai eta Hondarribia 2 segundu. ¡Compromiso! Ea, Brankas hor agertu behar da, kopuru hori. Donostia, momentu garrantzitsuan, puntotan, hortan ontzi asko izango genituzke. Bai, jauna. Hondarribia, are, Santurtzi kabo, eta agertu dira Ondarrutarrak, Zalen txalo artean, portutik atera egin dira kanpo kaldera. Ondarroako trainerua hemen dela. Bandera usaina, nabarmena hartu dute eta hortxe dira. Hor dituzu irudita. Urdaibai baino 3 segundu bizkorrago 12 minutuko lanean. Harrigarria litzateke, Bueno, joan zen urtean irabazi zuten, Petronor bandera. Segundo batean dira. Segundo bakar batean. 36 palaterrian. ¡Están pegando! ¡Sigue! Ikaragarria doa. ¡Pinchan! ¡Madura! Hasieran egin du, Gau Bizkaiak, eta orain azkeneko 10 minutu hauetan, azkarrago, segundua jaten 10 Guadalupeko. Un gol para pared, gana regata. ¡Anca! ¡Pierna! ¡Pase Irúa, ¡más! ¡Y buen apoyo en tierra! Handu da bere, arranketik. Ofizioa badugu. Kamarero gaztea berriz. Hori lekuaz jabetuta.
Donostiarrak eta horiok galdu dute, une batean, baina eta orain eusten. abiadura berean doaz. Orain eusten. Konparaketan banderari begira etxeko trainerua lehen txandako garailea, Urdaibai baino 3 bizkorrago. Gero iruditzen zait, batez ere, gorkakea zer egiten duen Gorka Aranberrik, Uste dut, baborerantzko joera hori ardezakela. Aizian hori sartzen den ikusita. Baina horretarako behar du, orain 6 segundu ditu Donostiarraren aurretik, beste segundu bat bi. Ea, hemen ikuspegi zabala. Asko antzematen da, iziaren eragina. Eta hortik ez dakit, begira, hor zuritasuna nola ikusten da. Han urrututi datorren. Zer datorren. Ai. Euritakoak prestatu ditzagun, zer datorren. Eta hori libratuko dute, Hori libratuko dute. Galerna giro datorrenean, Euritakoa baino, besira eder bat eta aterpera joatea bizko ribon. Urdaibai berriz errenta gora, Hondarribia segundu batera hurbildu da orain 3. Delante, sigue. Atrás. Orain 2 segundu sartu ditu. Begira itxasoa. Nola dago. Veinte baliza. Ara, bagoaz balizaren bin. Eta bi. Bat. Baliza ondoren lehen egin duan karte. Biziko zegoan. Ordu egin duan. Atrás. Urdira Bermeotarra. Txanda, kontrolpean dute. Hori jotarrak 11 segunduko atzerapenarekin Donostiarrak ere segundua galdu ditu, Orain Urdaibaik egin duan. Sortzira da, Ligari begira, jarra izan daiteke Donostiarraren zat. Hondarribia ere begira, lehen txandako laukotea sartzen bada hortartean, Hondarribia ere kaltetu izan daiteke. Ja traineru bat, 12-0-3. Begira, gehiago eraman du Hondarribia, desente gehiago eraman du Hondarribia. Hor beste segundu pare bat, irteran, 4 edo 5 izan daitezke. Eraman ditu, Bermeoko. Bai. Lehen biziko ziagoan ere bai. Bueno, kanpo kaldean, 6 da diferentzia. Urdaibaik Hondarribiari 6, Donostiarrari 11, Ondarroa eta Urdaibairen artean 2 segundo. Ara zikina, hori txarra. Bermeotarrentzat. Hondarribia 6, sigue. Listos. Eta lehen esan duguna, begira orain eizea. 22, kilometro dut. Hero zertzuk ekatzen duen, urak nahaztu eta begira trainerua, Barrurantz eta zikin. Lehenbiziko kale hauetzen gustatzen batez ere azkeneko 2 minutuetan. Banderarik gabe geratzen bada ere, Urdaibairentzat ligari begira egun erabaki horra izan daiteke hau. Erne. Atxetik Donostiarra eta hori ekarri mokoka, Baina oso urruti, Donostiarrarentzat gaur galera handi xamarra izan daiteke. Eta Hondarribiak Mikel Txandari begira, orain eutxi beharko lioke, gero aukerak izan ditzake. Laugarren kalearen onura horiek. Begira noratzen den Bermeo, begira Bermeo. Errenta du, izugarria, eta bigarren kalera. Piskanaka irutzen da, piskanaka joango dela. Ondarroak Urdaibairi 3 eta Kabo, lehen txanda bigarrena izan dena, Kabo katzetik aurrerako egin baitu, Kabo azaltzen zaigu orain Urdaibairen denborata. Oita mago terdia. Que nadie rebote. Eroi urrea. Vete proa. Orain ematen du tartea egun kortu egin dela. Urdaibaik 6 segundu hartu eta hortxe da. Begira Orioren kokapena. Uberara, Ama Guadalupekoaren Uberara sartu da. Eta orain begira, hau da. Hau zergatik egin du Gorka Aranberrik, batetik haizea naturala aprobetxatzeko, baina batez ere. Lehenbiziko kale honek, azkeneko minutu terdian, hanka egiteko hortu. Bai, hemen errekak dakarren urkarga hori guztia saiestearen. Eta hori orain urkarga handi eginek ez dela izango, baina begira Hondarribia orain, atzera golbide da. Zertxo errekuperatzen. Postera. Eskatuko du Urdaibaik, jotzeko eskatuko du Aranberrik banderarako ere. Eskatuko du, baina 7 metro falta dira. Ea ba. Bolungata Martinez. Karagarrizko estropada. ¡Amporra bandera! Esan du, oretxe. Bueno, burruka ederrari gara ikuste.
Orantxe nahiko ezaten da ize ufada pixka bat leuntzea. Sigue. 2 minututan. Bai, haien bezelerako izateko, hori da. Baina, lehen gertatu da, baina orain ez. Arriba, vamos. Orain ez. Carlos, corto. Ez dio alde egin Ondarroari, ez zait iruditzen. Urdaibai laura da. Bai. Eta zelkapen nagusiari begira, Urdaibai eta Hondarribiak gauza dauden bezala, Donostiarekin hortxe, 3 puntu daude koskan eta hor mugan ibiliko da Hondarribia. Hemen bakoitzak badu zerbait hurbil eramateko etxera. Urdaibai, txandako nagusia da, lidertza sendotu ingo du, ikaragarria. Bandera ematen du, Jaun Andreok etxeko traineruaren zat izan daitekela. Ez da giro izango Ondarroa. 2 segundo, bai, 2 segundo. Bandera Ondarrutarren zat, ala dirudi. 100 metro pasatxo, 160 mar, ikaragarria. Urdaibaik bere txandan Hondarribiari 5, Donostiarra urruti 15. Orio 18. Une honetan gauza korrela bukatzen badira, Hondarribiak Donostiarra harrapatu ingo luke zelkapen nagusia. Era bat begira, 3. laugarren kalera. Kalan berri eta Joseba Munarriz berriz 2. kalearen bila. Poliki, garbi. Bueno, bandera, Jaun Andreok. 100 metro falta dira, Ondarrutarrek jasoko dute, etxeko traineruak irabaziko du gaur. Bai. 28. bandera. Arigarria lehen txandatik, hor da Urdaibai lidera. Lidertzan sendo. Ondarroa garaile, Urdaibai bai. Hor da Hondarribia bigarren, horrezko txandan. 4 segundu bien artean, begira Ondarrutarren poza. Erne 3. posturako Donostiarra. Eutxiko dio Donostiarrak. Donostiarra 3. Bai, Orio 4. Zailkapen begira, emozioa jota, ordezkoak, zaleak, ase posa Ondarrutarrena. Ondarroak, 19 eta 57 garaipena, bigarren Kabo, 19 eta 59, 3. Urdaibai, 20-0-3, 4. Hondarribia, 20-0-7, 5. Santurtzi, 6. Ares, 7. Donostiarra, gero Orio, Getaria, 10. Zierbena, 11. Kaiku eta azkena Lekitxarra. Zailkapen nagusian Urdaibaik puntu bat gehiago Hondarribiari 128 eta Hondarribiak eta Donostiarrak 134. Bekaldean Aresek 41, playoff-lekuan Santurtzi eta Erne Lekitxarra 53 punturekin 10. da eta. Hau da irudia, hau da posa, etxeko traineruak lehen txanda irabazien da, bandera irabazi. Harinak errazti. Ezin sinistu. Pasa ditu ikeragarriak, hauten guztalean, esan zian hilabeten ez zuela lorik egin. Askorentzat lehenbiziko bandera ateka heligan. Eta bestetik zer den, bandera irabazi eta playoffetik alde. Bueno, 6 puntura, 6 puntura. Oraindikan, bueno, baina lanean jarraitu beharra dago, baina gaurko pozo honekin eta etxean, non eta etxean. Ara. Egira, negar markotan, aginarrak. Ze festa hemen herrian, hau da, oparia, arraun elkartetik, Ondarroako sale eta biztanle guztientza. Herri osoa, Miguel, herri osoa, herriko festetan, zer duen, Iraultza herri hankaz gora, Jaun Andreo. Iraultza naturak ekarri du berriro. Emozioen garaia da, baina berriro ere, Mikel, esango didate astuna garela marearen eta ilargiaren eta koefizientearen kontu horrekin. Koefiziente handiak, ilargi beteak, iraultza harraunean. Iraultza, hankaz gora. Bai. Izugarria izan da gaur hemen bizi izan duguna. Aurrera Saragandara! Iñaki Errasti malkotan dago hemen, zoriona. Eskerrik asko.
hasi aurretik esan diazu, gutxienez txanda irabazi. Txanda irabazteaz gainera, banderare, ze sentitze duzu? Kriston poza, urte gorra izatera da azkeriar aurrea xibiltzean pentsatze genuen, bueno, suertiare ez teguki, buen arte, banakin azken astebukaretan ekipo hobeto zeon, lehenko lan bat jondetan da irazi genuen, da bueno, gure helburu hau izan, da bueno, ja ikusi honian beha bigarrengo tandako aide sartu joan bentaja eta ikusita mareak geota korriente gehiago aiziare gora, aukera zeudela eta herriko festetan hemen ondarrun, da bueno, batez ere mutilagatikan, denboraldi jagazkia zita ere ilusioak iretortzea entrenatzea, dana emategu eta, bueno, eskerrik asko behar jeita danai. Herriare beti animoak ematen egon hau dara guztin, da, bueno, gaur premio oso handi jaukidu. Ia zan, egun borobilagorik ez zegoen bandera irabazteko, txian, horrela, salen artea. Bai, egun borobila, dana borobila, lehen gurtian lortu genuen, zierbenan lortu genuen, da, bueno, da, ondarrun kanta badoa metxe egin ezateguena, eta guko egiteu ez, da, bueno, gaur hola tokatu zaigu, seguru, laguntzen bat-ematen gozala, bueno, emozionauta. Amatare justu gaur animatzea etorria, ez da estropa ikusteak guten beti etxian da joteia, eta justu gaur hortzian palkuan, beste zea hortan, da, bueno, suertia eman digu eta holaxe, guztua. Azken ainak eta utziko zaitut gozatzen momentuaz. Zailkapen nagusian ere, salto handia emango du Ondarroak gaurkoan. Bai, azkenian bandera polita da, baina gure intentzioa da hor atzeko arriskuko postuetatik ateatzea, da gaur, pauso polit badin dugu ez dakit arukarikin nola gatu jan zailkapena ez dakit, baina, bueno, bai, diferentzi giotak gehiago, baina, bueno, lanian segitu behar dut, eta gaur disfrutatu, hau gutxitan pasatzea, eta gaur disfrutatuko dut, eta bilarko estropa, topea berriz. Mikelek esan berri du, playoffa 6 puntura daukazuela. Bueno, ez da bentaja handila, lehengo hastian ikusian, bigarrengo tandakoak denboretan hortxe gaude, da, bueno, eosein estropetan 6 puntu galtzia, badago, eta ikusia, eta dantza handila egiten, horratzek aldian, posible da 6. itia, baina baita azken itiare, da, bueno, ez du konfiatu bihar bate, eta lanian segin. Gozatu, zoriona. Bale, eskerrik asko. Gaur gozatu, eta gerokoak. Bihar Castron beste burruka bat, beste estropada bat. Lehen ere, esan dugu, ustalik keragarri txarra pasaduela Iñaki erradaztik, emaitzak ez ziren, aurrikusitakoak, eta ara, gaur, nola etorri zaion, bueno, beste aldea, kirolaren beste alde hori, ordain hori, eta benetan, zorionak ondarrutar denei, eta ezagutzen dudan, eta estimatzen dudan eurrean, Iñaki ere bai. Neu ere unkitu nahiz. Bai, horixe, horako gizon puska, unkituta ikustea, hor, egar malkotan, baina horrek adierazten du, nolako gizatasuna duen da, nolako mailako pertsona den, ezta? Lan handi ari dira egiten hemen Ondarruko. Eta kirolonen handitasuna, Mikel, kirolonen handitasuna bat, kirol moduan, kirol ikuskizun bezala, baina bestela emozio iturri bezala. Herri oso bat hemen, zirrara betean. Eta non eta hemen Ondarroan dagoen batasunarekin, Asia Robiko, gaztetxoak, neska eta mutil, gero nesken ligan, mutilen ligan, hor daude beti burrukan eta lehiakor, horrek asko balio du. Bueno, zailkapenak ikustea ere, uste dut beharrezkoa dugula ondo aztertzeko, goitik eta behetik, Urdaibaik 128 puntu liderra da, liga horrela irabazten da, banderak irabazten bai, baina puntua biltzen. Gaur, bandera Ondarroarentzat, 2. Kabo, hauek ere, arrantza ederra egin dute lehen txandatik, 3. Urdaibai, 4. Hondarribia, gero Santurtzi, Ares, Donostiarra, Orio, Getaria, Zirbena, Kaiku eta Lekitxarra. Beko postu hietan ematen zuen Lekitxarrak arnaz hartua zuela eta gaur zaplastekoa. Zailkapena ikusiko dugu puntuekin 128 Urdaibai. Hondarribiak 134, Donostiarrak ere 134, baina jardunaldi bat gehiago, garaipen bat gehiago Hondarribiak. Gero, Orio, 120rekin, 5. Getaria. Koska dago, 5 puntu Kaikuri, gero Zierbena, Kabo, Erne, 62. Ondarroak 58 eta gaurko garaipena. Lekitxarra 10.
jardunaldiaren hasieran 8garrenak ziren eta 8 puntuko altxorra zuten. Orain, begira, non dauden, Lekitxarrak 53 eta Santurtzia Tejoka 52rekin. Eta Arezek 51. Patroirik onenaren zelkapenari begira, gaur ez dute punturi banatu, zelkapena hutsik ekarri digute, gora beraketa izan direnez, puntu banaketarik gabe. Beraz, etxe egoienek eusten dio lehen bezala, 109 punturekin. Unaxe Izagirretik garren, eta hor da, Oriotarren patroia etxe egoien, demoraldia handia egiten, debutaria da, gogora dezagun, hemen Orioko ontzian eta Oriotarren txopan ez doa edonor, hor erantzunkizun handia dago, eta ari da bere lana ondo betetzen. Aldakizu nire burua, nora joan del Mikel, biharko estropada. Alegia esan, gaur zer gertatu ben ikusita, bihar oso antzeko baldintzak izan ditzakegulako. Zainik egun baten gertatu da, biharko ere adi. Superrilargia edo zer izan da, azte honetan? 82ko koefizientea dago biharko, poliki geisten. Baina oraindik ere ikeragarria. 10 kilometroko haizea dago iragarrita eta 20 ufadekin. Eta gaur baino olatu handixiagoa metro erditik gora. Eta toki ark, Brazomarreko eremu ark, bihurritik ere badu, Ezberdina da, ez da ubezerako, Han lantzatokiago. Abilezia duenak badu aukera hartzeko, ezberdina da. Bueno, hemen lidera dator orain, Bermeotarrak. Zerrote da, Mikel? Barka zerrote da orain bandera hartu, eta hemen herriko semearentzat, herriko alabarentzat, hemendik Arraun elkarterainoko bidea, herriko festetan, traineru barruan egite. Eta gero Zubizarraren paratera, Arraunak altxatu. Bueno. Ikaragarria. Hortxe da, Aranberri, elastikoa jasotzen, liderra da, Urdaibai 128 punturekin. Hondarribia eta Donostiarra jarraian 134rekin. Hauek ere gustura, Hauentzat eguna ona izan da. Bandera bat gehiago edo gutxiago, bueno, baina... Beste koska bat. Zure txanda irabazi duzu, eta zure txandak ekarri dizu, errenta zabaltze hori. Eta, bueno, lehen parean zuten Donostiarra, orain bakarri daude, eta 4 puntura Hondarribia eta Donostiarra. Laugarren hori jo, 120 punturekin. Hondarribiak ere estropada txukunetik orako egin, Mikel nire ustez. Momentu batzutan oso ona. Oso ona, lehenbiziko segundo batera ere jarri da. 13. minutuan, 14. minutuan. Bueno, pasaren azteko kolpetik. Bueno, errekuperatu esan nahi nuke. Traineru hori azkar txabilela, denok oso argi genukan. Beste zerbait gertatu zen. Bueno, galdutakoa galduta dago. Orain badaude estropadak, goiko lehiari begira 20 jardunaldi, eta gaurko 13. da, beraz, 7 gelditzen dira, eta Korte Ingles bandera izan ezik, beste danak itxasoko estropada ditugu. Eta hemen dira Ondarrutarra! Hor dira Antiguako Amako arraunlaria! Marka da gero! Garaipena non eta etxean, herria festagiroan murgilduta, eta lehen txandatik saria jaso dute, garaipena jaso dute, gaur bai entzungo dugula ru hori Indarritzuarriarekin, hor dira. Horko 14koa Miguel estriborrean, Carrillo, Peña, Elu, Errasti, Makazaga eta Murgiondo. Arostegi aurrekalari, eta Baborrean Iru eta Fernandez, Galiziarra, Iker Reizmendi, Goikoetxea, Aitzolelu eta Zabala. Eta jokatu ez dutena, baina urte osoan hor dabiltzanak, gaur ere bai, Aristi Muño, Badiola, Andoni López, Edi Solozabal, Xabi Zabala eta ordezko patroia, Genaro Zelai. Batipat, Badiola eta López gazteentzat ikaragarria. Oiko kuadrilan ez dago aukerarik ekipoa puntu guztien bila eta, baina hau bizitzea aparte izango da haientzat. Egira Larrinaga hartu haini bada alkate jaunaren eskutik Zunbentz begia launetaren eskutik botila erraldoia
Hor da, presidente jauna ere, ze emozioa, ze posa. Herria bere traineroarekin eta garaipena. Ondarroa palmarezean 3 aldiz irabazitzuen hau eta gaurkoarekin 4. Zumaia eta Getaria bezala goi-goia. Bandera dotorea. Hor da. Ondarroako 38. bandera, Zikautxo sari nagusia ondarrutarrentza. Presidentea negar batean, Gaurko betean. Izugarria gaurko eguna ez dute astuko, hor da errasti. Bueno, historiarako eguna, zoragarria. Gaur arraunketa munduak tarteka izaten da, ez? Horrela apalentzat eta horrelako egun zoragarri bat eta heldu da eguna. Borja Rodrigo, ligako presidenteak zoriondu du, Inigo Larrinaga eta begira mutilak banaka nola ari diren ospatze. Zoragarria, gaur bizitzen ari direna. Ez dute astuko, arraunak altxatzen ikusi behar ditugu, eta gero egingo dugu hausnarketa azkar bat Ibon, gaurko jardunari buruz. Hausnarketa emozioak hemen, Miguel, arraunak zer eragiten duen, gaur beste behin zer ikusi dugu. Iruetak, takarrilo, ikatik. Hanketik. Arraunak orain atera eta eskaintza eta agurra zale guztiei. Gora arraunak! Zorionak Ondarroa! Hor da, Antiguako amako eskifaia, posaren posez, arraunak goian dituztela, egun handia! Beste arraunketaren garaipena da hau, ez da? Naturak lagunduta, bai. Baina eginda, lan ona eginda. Zure txanda irabazita, Kaborekin izugarrizko lehia izan da, azken txampa horretan, ze burruka. Eta azkenean batera eta bestera, txapela buru batetik bestera. Bueno, azken minutu hori ikusiko dugu emozioz beteriko une hori, azken txampa hori aurrera irudiekin. ¡Segui estribó! ¡Bat! ¡Sí! ¡Es la buena! ¡Oh! ¡Salta! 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 ¡Atea! ¡Quieto! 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 ¡Saltao! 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 ¡Atento! ¡Bat! ¡Ahí va Ogai! ¡Ahí va Ogai! ¡Segui buka! ¡Segui buka! ¡Segui! ¡Segui! ¡Atea! ¡Bat! ¡Atea! ¡Salta! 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 ¡Vale, hostia! Bueno, hor txanda garaile bakarri sentitzen ziren, ez banderaren garaile. Orain, hortxe dira banderarekin. Herriko plazan eta denak zai izango dituzte orain. Denak. Bandera eta guztiz posi joango dira barruraino. Bueno, eta guazen datuekin, behar bada, konparaketarako lankideok hasi nahi duzuen lekutik, txanden arteko konparaketa, gaur hain garrantzitsua, hain baliotsua. Haizea, lehen txandan. Biziko txandan. Bukaeran, gora, 7,6. Bigarren txandan, gora. Noiz eta urak buelta eman duenean, hori ez da kasualitate. Bataz besteko aur, 16,6. Eta guazen horrezko txandara. Gorago, 19,3 bataz bestekoa, eta hortxe laugarren luzean,
hortxe beti koska. Bueno, hau ikusita, nabarmena da. Gainera Ondarruri, laugarren luzean aizeak gora egin du, alde bezala. Laugarren luzean aldeko aize hori baliatu du. Hor dira, datu gehiago orain, goazen norabideak aztertzera, ohorezko txandakoak. Lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Hondarribia. Lehenbiziko luzean, ia mugimendu bera. Bigarrengoa hemen. Barrurantz Donostiarrak egin du, kanpora bezala, Oriok ere bai, eta Hondarribiak ere bai. Hor, Urdaibai ibilia pixkat batera eta bestera, nik uste dut korrontea saiesteko. Ies egiteko edo, korronteari ies egiteko. Eta hori... Iago batik atera eta... Esan nahi nuen Bermeotarren mugimendu hori azken luzean libre, orduan oso nabarmena izan da. Ia berdin guztiek eta orain bai, zergatik korrontea lehenbiziko eta bigarren kalortatik gehitzen zelako hori saiestean dena. Donostiarrak ere bai, Oriok ere bai, eta orain Hondarribiaren. Oso adierazgarria, oso adierazgarria. Oso nabarmena da. Eta hemen, banaka, Irifarre galantarekin gaurko garaileak. Hau da bizitza, batzuk posik eta beste batzuk burumakur. Triste joango dira Lekitxarrakoak adibidez 10. postura jetxita hor zelkapenean. Zortzigarrenetik, Donostiarrak aurre... Ligari begira ere Donostiarrarentzat. Bueno, baina hortxe daude, 4 puntura. Argi dago, lehen Urdaiberekin berdinduta ziren da gaur 3 puntu galdu dituzte, hor puntu garrantzitsua dira, baina, bueno, hola da, ez? Eta argi dago, 3 hautagai hortxe daudela, ez? Salsamendik esaten zigun Euskal Telebistako albistegitan, ez? Astelenean bertan, Orio laugarren, baina oso laugarren. Zan postura hori xera. Egia galanta, egia galanta esan zuen, Jon Salsamendik. Getaria berriz ere, Mikel, beste behin txanda irabaziz. Konfliktu bakarrik ez. Bere egin da. Egoki eta distira puntuarekin eginez. Hortxe ari gara ikusten, etxeko eskifaia, poliki, herrira hurbiltzen. Orain izaten da, hauek horrepailea izaten da, eta nola baiteko kontrola, tripulazio kontrola, embarke kontrola, pasa behar izaten dute. Halakoetan, eta gero bai joango dira hemen, Arraun elkartera. Espero ez genuena, hori ere neurrian, gauzak lehenbiziko txandatik eta bigarren txandatik irabazten direnean, horrela... Nioen, lehenbiziko txandatik eta bigarrenetik irabazten direnean estropadak, halako giroekin eta irabazten direla. Eta alde horretatik ez da ezusteko izan. Bueno, badoaz herrialdera, garaileak, denak, hasi Koldo Azpiazu presidentearekin, bakizue, ikusmenik gabe geratu zela, itxua baina gaur bere sentsazioak ere ikaragarriak izango dira, Ondarrutarren garaipena, azken gaztetxoa ere bai, neska eta mutil arrobiko lana egiten ari direnentzat, izugarrizko eguna herria festetan, eta gaur garaipena hemen izugarrizko estropada eginda gero, txanda irabazita gero, aurkari zuzenekin, eta gero naturak horrela erabaki duelako, zailtasun handiak izan dituztelako, bai bigarren txandako ontziek, eta baita ohorezko txandako favorituek ere. Gaztainazpi jauna, laizter joango gara gu ere, herriko festagiro hori ikustera, ez? Bai, arraunzaleak ere bagara, eta batzez ere arraunzaleak gara, eta arraunak bizi gaitu, eta horrelako egunetan. Apalen garaipen bat, baina ez hori bakarrik, atzean arraunak zer dauka. Bermeon, Orion, Hondarribian, Donostian, Pasaian, eta Abarretan, herriak atzetik. Herri bat, atzetik. Esango nuke, beste kirol askotan eraino, arraunak plus hori, balio erantzi hori baduela, eta gaur benetan ikusgarria, horra, joan, herria festetan, herriko traineruak bandera irabazita, ikeragarria. Ni neu Iñaki Errazti ikustuta unkitu naiz, asko estimatzen dugulako, kasu honetan, eta zer esango du, alde horretatik, arraunak baduela gaina, ez uste puntu hau. Eta, berriro esango dut, noiz eta superrilargia eta alakoak direnean. Hemendik gonbita arraunzale hoi. Arraunak ikusten hasi aurretik, begire dezatela. Ze ilargi den, ze korronte den. Erabakigarri izaten baita.
Bueno, ez dakit Zaragandara hitzen bat esateko moduan den, esaten diate baietz, hementxe dugu eta aurrera Sara! Bai, Mikel, bueno, egun zoragarria bizi izan dugu, egia esan, salen inguruan aritu zarete, Ria festetan dagoela, sekulako giroa egon da uretan, padel surfeko taula gainean sale eta sale asko, ontzietan beste hainbat ere, eta egia esan danak zirraraz jarraitu dute, denek jarraitu dute zirraraz gaurko estropada, eta zuk, emanaldian esan duzu, Mikel, ara, hemen dator Ondarruko trainerua, eta agertu danean, sekulako zarata entzun dugu, hor Aspigoian ere bai, sale guztiak traineruarekin, nola ez, eta emozioa, zelan ikusi dugu Iñaki Errasti. Poste nahi, zorionak orentzat, zorionak oriotarrentzat ere bai, aurrea pauso handia eman dutelako liga irabazte horretan, eta bihar Castron, ikusiko dugu zer emango duen egunak, baina seguru asko, zirraragarria izango dela, baita ere, Mikel. Ederki bazara, bihar gehiago Kantabria aldean, Castron, Kantabriako arraunketa ez dabil unerik onenetan, baina estropadaremu ederra dute Castron eta posi joango gara bihar beste jardunaldi bat ikustera. Orioko emakumentzat oso garrantzitsua, bihar irabazita, edo gutxienez arraun lagunaki puntu bat aterata, 8 hoiekin joango lirateke zarautzera, matematikoki Euskotren Liga irabazita. Hori da, biharko interesgune nagusietako bat horiok matematikoki Euskotren Liga irabazi dezakela, eta arzair esango dugu, zorioneko arrauntzaleak aurre ikusi duguna ikusita, halako arreta eta interesgune hainbat dauzka liga honek, eta bihar berriro non, eta Castron oso eremu, hau baino, lantzatokiagoa, olatu handiagoak espero ditugu, korronteak eta iziak eta bar, gaur bezalakoak, kutxinez. Orduan, atxeden hartu eta bihar berriro, Mikel, teia arraunzaleari izango dut zerbait. Ondo lo egin, ondo gozaldu eta bihar itzordu 11:00 aurrera Euskal Telebistaren bidez. Ibon, gaurko aparta izan da, Aruntza noani. Bagoaz, festa girora, Ondarrutarrek gainera, badakite ongi ospatzen gaur bezalako garaipen izugarri hauek. Eskerrik asko gurekin izan zareten guztioi, eta disfrutatu, batipat arraunzaleak eta antiguako amare jarraitzaileak baldin bazarete. Besterik ez, gora traineru estropadak, eta ondo bizi, agur!